Beno, orain hasiko gara formulario bat betetzen. Nik egin neukan bat hemen, Driven, Proga 02, eta zabalduko dut. Hemen badaukagu galderak eta erantzunak, hori da lehenengo gauza menuan, galderak izango da hori, galderak prestatzeko, eta erantzunetan ikusiko ditugu egin diren erantzun guztiak, galdetegi horretan. Ikusi ahal dugu laburpen bat, galderaz galdera ikusi ahal dugu, hemen agertuko dira zenbat galdera dauden, eta banakakoa ere, ikasle bakotxarena ikus dezakegu. Hemendik egin ahal dugu Excel bat edo kalkulo orri bat, datu guztiekin. Ikusiko dugu pixka bat hobeto geroago. Eskuinean badaukagu menu bat. Menu horretan agertzen diren aukerak dira gehitu galdera, sakatzen badugu, galdera bat gehituko da, eta hemen ikus dezakegu zenbat galdera mota dauden. Hasiko gara hasiera batean ikusten errezenak edo gehien erabiltzen direnak, lehenengo bostak, eta gero ikusiko ditugu besteak. Bigarrena da inportatu galderak. Sakatzen badugu, ditugun inprimaki guztiak zabalduko dira, eta hortik inprimatu ahal izango ditugu, galdetegi horren galderak honetan jartzeko. Orain utziko dugu. Sakatzen badugu gehitu izena edo azalpena, zabalduko da leiho bat, baina galderarik gabe, bakarrik azalpen batekin, edo izena eman nahi badiogu atal bati edo horrelakorik. Zabalduko dugu orain. Sakatzen badugu irudian, txertatu ahal izango dugu irudi bat galdera barruan. Normalean, azalpen bat egiteko edo momentu batean laguntza bat emateko irudiarekin. Eta berdin zabaltzen badugu bideoan, YouTubeen edo gure Driven, gure U R L-ean bilatu ahal dugu bideo bat baita ere gehitzeko, ariketetan, galderan. Normalean jarri ahal dugu bideo bat, gero komentatzeko edo laburpena egiteko edo horrelakorik. Eta azkenengoan gehitu atala, egin nahi ditugu atal desberdinak, hemen daukagu lehenengo atala, eta orain sortu duguna, bigarren atala. Atalak egin ahal dira momentu batean, kontrol batean, edo horrelako batean, azterketa batean, erantzunen arabera, edo mailaren arabera, atal batetara edo beste batetara bidaltzeko ikasleak. Suposatu, galdera bat erantzuten ez badute ondo, atal batera bidaliko dugu umea. Baina ondo erantzuten badu, beste atal batetara bidaliko dugu. Kontrolatu ahal dugu pixka bat desberdinak egiteko edo mailaka egiteko galdetegiak.